Arratsaldeon guztioi, buenas tardes a todos y a todas, and welcome to all the people who are watching this event by streaming. Euskal Herriko Txistulari Elkarteak, Kutxa Fundazioa, Zukan Taldea eta Musikagileaken ezinbesteko laguntzaz, Euskal Herriko Txistulari Elkartearen Txisturako Konposizio Lehiaketa 2022 antolatu du aurten berriz ere. Asko izan dira Euskal Herriko Txistulari Elkarteak bere 85 urteotako historian antolatu dituen konposizio lehiaketak. Ekimen hau 2017an berriro martxan jarri zuen arte. Geroztik, hau da jarraian antolatzen duen 6. urtea. Gure elkarteak txisturako errepertorio berriaren sorkuntza sustatzeko, bultzatzeko eta indartzeko bidean darrai. Eta bide horretan errepertorio berri oparo ari da sortzen eta zabaltzen. Baina ez hori soilik, gainera, txistua munduko konpositoreen artean ezagutzera ematea ere lortzen da. Beraz, sariketa honen lana bai etxe barurako eta bai kanporako ere da garrantzitsua. Ikustea besterik ez dago azken urteotan zenbat konpositore eta mundu osoko zenbat herrialde ezberdinetatik hartu duten parte gure lehiaketa honetan. Aurten bertan, 29 herrialde ezberdinetako 79 konpositorek beren lanak aurkeztu dituzte sari moduan banatuko diren hiru enkargu berri horietako bat jasotzeko. Euskal Herriko Txistulari Elkartea kontinua en el camino de acercar el mundo de la creación a los txistularis y el txistu a los compositores y compositoras. La creación y la interpretación forman parte del proceso artístico que hace posible que las personas podamos experimentar las sensaciones que transmite la música y Euskal Herriko Txistulari Elkartea quiere aportar en este camino que lleva de la mano a ambos, creación e interpretación. A continuación escucharemos Uztail, obra del compositor navarro Urtzi Iraizoz y que fue premiada en la edición del 2017 del concurso de composición para txistu promovido por Euskal Herriko Txistulari Elkartea. Con esta obra el autor ha querido plasmar, mediante la música, las vivencias de un día de excursión de verano. Cada uno de los tres movimientos sugiere uno de los tres momentos vividos aquel día. El primero, el paseo dado al amanecer, a través de un pueblo medio desierto. El segundo, la reflexión de después de la comida. Y el tercero, el ambiente divertido y alegre de la tarde. ¡Aurrera! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ten, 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 ten
in on me. Listen. See now, it's the only thing you can see. Actually not. This all is not true. Music is art. Thank you.
And always on time. There is a actually not. This all is not true. Urtean gure lehiaketari aldaketa handia eragin genion. Urte horretan lehiaketarako berariaz konposatutako obrak aurkeztu eta aurkeztutako obren artean hiru saritu beharrean, konpositoreak ordura arte bera konposatutako edozen lan aurkeztu zitezken, partitura eta audioa. Eta aukeratutako hiru konpositoreetako bakoitzak urtebeteko epean txisturako obra berria konposatu behar zituen. Aldaketa honen ondorioz, lehiaketak maila internazionala hartu zuen, eta lehenengo deialdi horretan munduko 30 herrialde ezberdinetako 60 konpositorek hartu zuten parte. Jarraian entzungo ditugun bi obrak, 2020ko lehiaketan aukeratuak izan ziren bi konpositoreren enkarguak dira. A continuación escucharemos dos obras de dos compositores premiados en la edición del 2020 de este mismo concurso. La primera obra será Cellulae, del compositor chipriota Evis Samutis, que recibió el premio Zucan de este concurso. La partitura la interpretará el propio trío Zucan, como no podía ser de otra manera. Evis Samutis, 1979an jaio zen, composición irakaslea eta música ikasketa zuzendaria da New Yorkeko Ithaca College zentroan. Bere composizioek harmonia eta timbrearen arteko harremana ikertzen dute, baita musika tresnak era ez ortodoxoan jotzeko moduak. Veneziako Klangspuren edota Royaumont bezalako bi urteko jaialdien antolakuntzen enkarguak jaso izan ditu. Eta nazioarteko 40 sari baino gehiago jaso ditu, horien artean izen handikoa den Royal Philharmonic Societyren saria. Zuekin, Zucan taldea, Cellulae obra interpretatzen, Euskal Herrian
estreinua izango dena.
organizado por Divertimento Ensemble de Milán. En el mismo año fue seleccionado en la ronda final del concurso internacional Feeding Music en el contexto de Expo 2015 y para el premio San Fedele Música de Milán. En 2016 ganó los primeros premios en el segundo premio conservatorio, organizado por el Conservatorio de Milán, y en el 17º premio Trio di Trieste, Premio Coral de Trieste. Simone Cortik erakunde ezberdin askoren enkarguan jaso ditu. Royamund Fundazioa, Divertimento Ensemble, Amici de la Musica di Padova y Teatro di Monfalcone, Asociazione Camber Music Trieste, Milango Micheli Fundazioa, Munker Internationales Orkestre, eta bere lanak hainbat tokitan izan dira interpretatuak mundu osoan. Italian, Frantzian, Alemanian, Suitzan, Australian eta gaur hemen ere, Euskal Herrian. Con ustedes en completo estreno mundial, Pasa Caglia de Simone Corti. En interpretación de Peio Irigoyen, María Zubimendi, Gorka Catediano, Xavier Calzada, Mai Arana eta Juan M. Thank you.
Musika emanaldiak amaitu dira, eskerrik asko musikari guztiei, baina ez da hemen amaitzen gaurkoa, berehala paso emango diogu aktaren irakurketari, baina lehenago hemen dauzkagun instrumentu hauek guztiak jaso behar dira, eta ondoren pantaila bat jetxi beharko dugu. Beraz, eskatzen dizuet, tarte batean zain egoteko oraindik, bai? Eskerrik asko.
Eta azkenik aurtengo lehiaketan beren lanak aurkeztu dituzten konposatzaile guztien artean lehiaketaren hiru enkarguak ze konposatzaileek jasoko duten jakingo dugu. Horretarako hemen ditugu gurekin Jagoba Astiazaran epaimaiaren lehendakaria eta Maria Zubimendi epaimaikidea. A continuación, Jagoba Astiazaran, presidente del jurado, y María Zubimendi, miembro del jurado, nos leerán el acta del fallo del jurado de este año. Aurrera. Arratsaldeon denoi. Bueno, 2022ko abenduaren 3an, Euskal Herriko Txistulari Elkartea txisturako konposizio lehiaketa 2022 lehiaketaren epaimaia online bildu da. Epaimaia honela osatu da. Epaimaiburu, nireu Jago Astiazaran Korta, bokala Hugo Morales Murgia, bigarren bokala Maria Zubimendi de la Hoz, triozukan taldearen ordezkari gisa, eta idazkaria boto eskubiderik gabe, Eduardo Conde Recondo. Good afternoon. On December 3rd, 2022, the jury table of the Euskal Herriko Txistulari Elkartea Composition Contest for Txistu met online. The members of the jury were Jagoba Astiazaran Korta, composer and txistu player, Hugo Morales Murgia, composer, Maria Zubimendi de la Hoz, representing the Trio Zucan Instrumental Ensemble, Eduardo Conde Recondo, secretary without vote. Epaimaikideek goraipatu dute deialdian aurkeztutako lanen maila, aurkezturiko hautagaiak aztertuta ondorengo epaia ebatzi dute. The jury would like to highlight the level of the works presented. After analyzing those works, the jury has decided to award 2000 euroko enkargu bat egitea Andrea Matevi, italiarrari, italiar kompositoreari. Sei jotzailerentzako obra idatzi beharko du. Txistuaren familiako instrumentu bat gutxienez, barne duela, eta ondorengo zerrendatik aukeran gainerakoak. Soprano, biolina, biola, biolontxelo, perkusio, akordeoia, zeharkako flauta, klarinete eta saxoa. A 2000 commission to Andrea Matevi, Italy, for the composition of a new work for a group of 6 instruments, among which at least one of will be from the Txistu family, and the rest to choose between soprano, violin, viola, cello, percussion, accordion, flute, clarinet, and saxophone. Mila bosteun euroko enkargu bat egitea Dimitri Timofiv, errusiar kompositoreari, lau jotzailerentzako obra idatzi dezan. Hiru txistu jotzaile eta perkusio jotzaile batentzako obra berria egin zuzen ere. A 1500 euros commission to Dimitri Timofiv, Russia, for the composition of a new work for 3 txistu players and percussionist. Mila bosteun euroko enkargu bat egitea, Elvira Garitzea Nova kompositoreari, Trio Zucan irukotarentzat obra berria idatzi dezan. A 1500 euro commission to Elvira Garitzea Nova for the composition of a new work for Trio Zucan. Eta azkenik, aipamen berezi egin nahi izan dio, Nikodem Kluczynski, poloniar kompositoreari, sari ekonomikorik gabeko aipamen bat. And finally, a special mention to the composer Nikodem Kluczynski, Polonia, mention without a financial remuneration. Congratulations to everybody. Thank you to everybody. Soriona saridunei, eskerrik asko interpretei, eskerrik asko Hugo Morales Murgia, Jagoba Astiazaran, Maria Zubimendi epaimaikideei, nola ez Lezoko Udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Kutxa Fundazioari. Ohore bat da guretzat olako leku batean eta halako pertsonekin ekitaldi hauek antolatzea. Muchas gracias a todos y a todas y hasta el año que viene. Eskerrik asko eta datorren urte arte. Yes.